Guazen kaletartetik, herri guztiak saludaten dutzulako. Eta nik esan dutzen, zer beste gauza politzik ez dago, jente guztiak saludatia baino. Andoainen bizitzen naiz, baina zizurkiltarra naiz. Ni Arrigorriagan bizi naiz, Bilbo ondoan dagoen herri txiki bat da, baina naiz eta herri txiki bat izan, biztanle nahikotxo bizi gara hor. Oaintxe bertan Izuko herrian bizi naiz, Nafarroan. 21 biztanle oso nahiko txikia, bai. Bizi berastegi. Lana zizurkien egiten dedanez, eguneko parte handiena zizurkien pasatzen dut. Mundu guztian ziriar nabil, ez naz leku finko baten palaten, ni berez lekitxera naz. Gain dela pare bat urte area muitu nintzala, nire mutiakin, leheno atzerrian bizi nintzen. Ni berez Donostikoa naiz. Munduko onena, igual ez, baina egia esan, lehenbiziko egunetik ja, amor a primera vista. Batzuk Bilbo esaten dute dela, baina ni beti izango dut Arrigorriaga munduko herri onena dela, eta ez dut iritsiz aldatuko inoiz ez. Hombre, herririk onena dela, ez dakit herri gehiago daude, orduan, baina honetzat bai, ni nola Andoainen bizitzen naiz, pues bai. Edozein gauza egin behar dugunean, edozein tramite edo elkar ezagutzea arintzen ditu egindako. Donosti txiki bata, oso herri politxa, bera, tranquila, eta alternatarik edozu aurkitzu. Lasaitasuna eta Bilbok moten estotzun hori. Egia da nire aldetik begiratuta eta 19 urtetan denda bat izanik herri txiki batean, lortu deula famili bat osatzea, eta hoi oso aberasgarria da. Jendiagatikan, aurkitutako etxia oso gustokoa genekan, etxauri justo ondoan genekan baita ere, eta nire mutila eta nire eskalatzaileak bilok, orduan izan zen oso toki ona. Herri batean bizitzea lasaitasuna da, elkarlana eta ekipoa. Azkenean, danok ezagututzen garila, danok saludatzen garila, danok takiu batek egun txarra badauko, egun ona badauko. Jendia elkarrekin ezagutze gehala, denda txikiak daudela, denok elkarrekin ezagutze gehala, herri batean. Dendari ongan konfiantza izatea ekartzeu eta netzako hoi oso polita da. Lasaitasuna eta bizi kalitatea, hoi batez ere osasuna. Eta oiurik, ez garrasik, ez kotxe, suinurik, ez zer, orduan. Deskribatu izango banu hitz baten lasaitasuna. Kotilleo asko daude, eta azken finean herria txikia denez, denon artean enteratzen gara gertatutakoaz. Igual ditxarra iteu eta etxian zaude eta hemen taberna o dendan bat izango banu, igual atxaldea pasatzeko, o igual txea iritsi eta ara hogeia falta eta supermerkatuik ez, eta orduan gauza haiek. Baina egunean zehar ola orokorrian faltan ez dut ezer botatzen egia esan. Askotan lortze ditugun gauzak edo lorpenak ere ez diela isladatzen, ezta? Atzera gaude, gu gure aldetikan sariak lortu ditugu, eta herri txikia izanik atzeko zatioi faltan botatzen dugu. Intimidaderik ez dago, eta balekitxo baten ez da, erdia proposa pareja bat eruteko, lige bat eruteko, porque edo norek pentsako dau, zure amantia dela. Ni pasaizat, igual, aste baten, ekarri 3 lagun desberdin, eta jentiak esan, ez, txoibon, gaur bategaz, bizar beste bategaz, zer etxen zabiz? Pues egia esaten balin behizut ez dut inoizoi pentsatu, beste herri batean bizitzea. Me encanta. Gaur egun ez nuke planteatuko, baina agian urte batzu barru bai, baina herri txiki batean bizitzea, baserri batean bizitzea mendi aldera, ze niretzako gehien bat lasaitasuna eta zarata kontua, jendea gertu sentitzea, ez? Herri txiki batera fijo. Eskalatzaia eta mendi zalea eta alpinismoa eta iten degulako, igual etxauri hor paretak daudelako eskalatzeko, eta geho atzerrira jungo banintz, igual xamoni alpetan, baina bestela izu. Adibidez, Donostin bizitzea
ni ez nitzake jungo. Jende asko dago, kotxe asko, ez dakit, soinu gehiegi. Igual beste planeta batera jongo nintzen, ez da homenezi, lekitxon espada beste toki baten bizitzerik. Ni Madrilen ona urte askoan bizitzen, Madrilek depende zelan zagozen zeu, zure bizitzako zein momentutan zagozen, itxo, egiten zaitzu. Ni Arrigorriagatik kanpo badaukat beste herri bat, San Miguel de la Ribera deitzen da. Zamora aldean eta horra joango nintzen bizitzera, herri txikiagoa da gainera. Lekitxon baloriak eta bizotza izan dotez, eta Madrilen eskarmentua. Madril oso hiri gogorra da. Ez nuke jakingo esaten zenbat egun non edo zenbat arratsaldeon edo zenbat emate dituten, eta netzako hoi bezalako gauza politik ez dago. Eta hiria, herria edo denda geoz eta hundigoa izan, azkenean olako detaiak galduzoaz. Dena hotzagoa iruditzen zait dala eta ez nik txikiaren aldekoan ez. Ez Euskadin, ez inkluso Iruñan. Behin baino gehiagotan Iruñako jendea nuaz eta izu, hain ondo, eta, beti, Ororria eta Etxauri hor onduan, bale. Baina izu berez, ez hauna ez. Denetarik entzunda daukat, egia esan, batzuk bai ezagutzen dute, beste batzuk ez daukate idearik ez. Baina, nik uste dut berdina gertatuko litzaidakela edozein Gipuzkoako edo Arabako herri txikiekin berdina gertatuko litzaidake. Ezberditasuna daude herri txikian, adibidez, jende asko ezagutzen degulako, hurbiltasun gehiago daukau jendiarekin. Azken finean hori denok ezagutzen gehala, eta hiri handi batian jende asko dago, oso zaila da denoi ezagutzea. Azkenean jendiai ezagutzea, herri txiki batian hori gertatzen da, segurtasuna bai bilatzezu ez, hori iruditze zaitu behintzat. Herria sortzen duen ambientia eta hori dena jendiak iteo. Orduan hori kentzen bali mazu ez da ezer geratzen. Gehien bat gaztei begira kriston talde erraldoia egin dugu aurreko pandemia eta geroko urteetan, jaietan eta ekitaldi ezberdinetan, eta niretzako hori arrogoteko gauza bat da, ze oso zaila da denon artean konektatzea eta denon artean adostea gauzak, eta lortu egin dugu. Naiz eta iritzi ezberdinak izan, baina beti respetatu dugu elkar. Atzerrian bizi ginen eta honea etorri ginenean bizitzea, egon ginen denboraldi bat hirian bizitzen, pisu hau, etxe hau aurkitu arte, eta idez Pirineo eta Jun, eta geho bueltan pentsatu berriz hirira, eta nahi asko gustatu zaiten. Oain, Pirineo eta Jun, eta geho pentsatu bueltakoan beste herri txiki bate, jun bierdezula, orduan buelta ezait hain txarra ikusten o sentitzen. Egia esan gure herrian oso ezberdinak gara guztiok, baina importanteena elkar errespetatzea, bakoitzak bere hobiak izango ditu, bere gustuak eta edozein ideologia ez, baina herri txiki batean nik uste dut asko nabaritzen dela errespetua, gure artean ondo eramaten garela eta besteen iritziak ere bai errespetatu behar ditugula, eta hori da herri txiki batean bizitzaren puntu importantea. Ez dut imaginatzen izu jende gabe. Ez gustatzekotik, ze azkenean izuk han bizitzen gehan jendeak iten dau izu izatea, gaina gehoz eta jende gazte gehiago dago herri txikietan bizitzen, eta orduan ez. 15 urte daramatza dela Berastegin bizitzen, eta nire sensazioa ara iritsi nintzanean izan zen oso hotza, jendea oso hotza, eta egia esan ohitu nintzen arte, zaila zitzaidala portaletik atera eta jendeak egunon bat ez esatea, eta lortu dut, bain ja hoi ez dala. Baina bai txoke moduko bat sentitu nuela, ua herri txikigoa izan da, edo jende motagatikan, baina hoi gertatu zitzaiten. Niri amak beti egiten zidan herri eta niri asko gustatzen zaizkidalako leku abandonatuak eta holan, eta beti herrieta egiten zidan joaten ginelako ara lagunaketanik. Eta behin joan ginela oso modu eskutuan, badirudi auzokide batek ikusi gindula, eta amak errapatu zidan eta esandakoari buruz herrian egiten duzun guztia, besteek enteratuko dira lehenengo egunean, bigarrean
bigarrenean urrengo hilabetera edo urrengo astera. Ni ontzen azkanengo hauteskundietan presidente egon nintzen mai elektoralian, eta jentiek esatean, toka jatzu, eskerrak zuri toka jatzun, ze, hola, ni libre etxenaz, banitzako kiston horia izan da, ze, hola, lekitxarak enta berbetara honaz, da momentu bat ondaba, alkate sentidu dintzana, kobra barik, ze oso txartu irabazten da.